Eskerrak emotia kanpuan dauden eragile guztiei. Gaur hemen bildu gara, Gipuzkoan ospatuko diran ondare jaurdunaldien 6. edizioa aurkezteko, eta COVID neurriak dirala eta hainbat lagun izan dugun gurekin, prentsaurreko honen aurretik, ezin izan diranak aretora sartu, argazkixa bat etaratzia bai lortu dagula, eta aurretik eurei eskerrak gaur hona, bizita eta kuku hori itxera etortzea gaitik, eta ibilbide eta jardunaldi hauek prestatzeko izan duten borondate, gogo, alegin eta ilusioa gaitik. 6. edizio honen izenburua guztion ondarea, denok parte, ondare irisgarri eta inklusiboa da, eta lema baino gehiago, bada lan egiteko modu bat, deskubridu duguna, gure kontzientzian, igual aurretik horren kontziente ez izatiana, baina ez duguna izatia alako gai bat soilik, baizik eta lan egiteko modu bat, gure gaurko lagun hauekin ikasi duguna, eta espero duguna euren laguntza izatia aurrerantzian ere patrimonioa edo ondarea zabaltzeko eta partekatzeko bi balore eta printzipio horiek aurrian izateko beti, inklusioa eta irisgarritasuna. Nerekin eta eserren aurretik, mondetzate eskerrak hemen barrura sartzerik izan ez duten lagunei, baina badare euren ordezkari batzuk, Jesus Eizagirre, Koska elkarteko lehendakaria, zailtasun fisikoa duten elkarte bateko kidea, lehendakaria. Ez zara? Kidea, David Rosko, Urnietako zinegotzia, eta Naiara Larrako etxea, Gipuzkoako Gorrak elkarteko idazkaria, eta berarekin batera Liernik, prentsaurrekoa bideratzen lagunduko dozkuna. Euskal Gorrak federaziokoa da. Gorrak eaen Euskal Autonomia Erkidego guztian egiten dut. Bale. Entzun da? Bai. Eskerrik asko Liernik zuzentzia gaitik. Programa, barkatu? Zer? Barkatu. Igual apartimos, ¿no? Denok parte, patrimonio accesible e inclusivo. 133 actividades. 35 herrialdetan. Todas y todos somos iguales. Es una idea cargada de buenas intenciones, pero benetan zer dago hitz horietan? Como sociedad, tenemos que asegurar que todas las personas somos iguales en todos los aspectos de la vida, también en el acceso a la cultura y el patrimonio. Ondarea guztiona da. Ondarean denok parte hartzeko aukera izan beharko genuke. Gure iragainaz gozatzeko aukera izan beharko genuke. Gure etorkizuna imaginatu ahal izateko. Nuestra forma de percibir el patrimonio, de disfrutar de la cultura, de sentir, nuestra historia personal, gure kezkak eta nahiak, nuestra biología y personalidad, nos convierte en personas únicas. Ez hobeak, ez txarragoak, desberdinak bakarrik. Ondarearen Europako jardunaldietako aktibitatetan, aurten inoiz baino gehiago denintzako irisgarriak eta inklusiboak izateko helburuarekin egingo dira. No se trata de tener derecho a ser iguales, sino de tener igual derecho a ser diferentes. Guztion ondarea, denok parte, patrimonio accesible e inclusivo. Ondarearen Europako jardunaldiak. Urte honetan eta betirako, inoiz baino irisgarriagoak eta inklusiboagoak. Nik ez dut galduko. Jornadas Europeas del Patrimonio. Este año y para siempre, más accesibles e inclusivas que nunca. Yo no me lo pierdo. Serán un total de 138 actividades en 31 municipios distintos y 7 organizaciones o entidades distintas al cargo de estos proyectos. En estos proyectos, y como siempre ocurre en función del tema que se elija, además de los espacios más tradicionales con los que habitualmente se trabaja desde la Dirección de Cultura, como son las asociaciones, ayuntamientos,
museos, centros de interpretación, hemos hecho una convocatoria, una llamada, un acercamiento a los agentes y a las asociaciones y colectivos que trabajan en el mundo de la integración y la inclusión y la accesibilidad. Y desde luego estamos agradecidísimas por la respuesta obtenida y por todo lo que nos han acompañado durante este recorrido hasta poder presentar aquí el programa. Sigo y vuelvo a los agradecimientos. Está con nosotros también Ane Rotaeche, que desde luego es como el motor de la iniciativa a través de la empresa K6, y siempre contamos con el apoyo y la colaboración de la Universidad del País Vasco, Euskal Herriko Unibertsitatearen laguntzarekin kontatzen dugu beti, antropologia fakultatearen bitartez aholkatzen eta laguntzen dabena programa hauen eta proiektu hauei ikuspegi bate emoten beti be ondareari lotutako ekimenak izango dirala bermatzeko. Horrekin batera kontatzia gurekin batera eta elkarrekin lantzen dugula hau programa gainontzeko bi foru aldundiekin, bai Bizkaia, bai Arabarekin, eta Jaurlaritzarekin zera laguntza be badakagula programa zabaltzeko. Decía, son numerosos y muy distintas todas las actividades que se presentan. Luego Nayara, Jesús y David contarán un poco las actividades que van a desarrollar en cada uno desde cada una de las entidades que representan, pero como siempre, pues habrá visitas, habrá conciertos, habrá actuaciones, habrá recorridos culturales que en esta ocasión se plantean y se ofrecen, pues teniendo en cuenta la accesibilidad y la inclusión. Pero además tendremos la ocasión de conocer pues diferentes colectivos, organizaciones y movimientos que también representan un patrimonio, un valor y un tesoro para nuestra sociedad guipuzcoana, y que desde luego es algo que en estas jornadas también teníamos y necesitábamos contar, compartir y aprender muchísimo. Como novedad en esta edición, la preparación de un catálogo en el que además cada una de las actividades va a tener su propia detalle y estará recogido todos los fundamentos y los datos de la actividad que pueda interesar a cualquiera que se quiera acercar a esos, en esas fechas a las convocatorias. Y como novedad pero desde luego con el compromiso de continuar en esa línea, un catálogo accesible al que puedan acceder cualquier persona, cualquier ciudadano o ciudadana que tenga cualquier dificultad para la lectura, para la audición. Desde ahí también decir, y como comentaba antes, que igual no ha sido lo que hemos hecho hasta ahora. Desde ahí, nuestro, no sé si sentimiento o nuestro sentir, pero sí el compromiso de continuar en esa línea de aquí en adelante. Por mi parte nada más. Está Ane Rotaeche, como decía antes. Seguro que hay preguntas ya más sobre alguna de las actividades. Pasaría la palabra a los compañeros y seguramente lo que vamos a hacer igual es enseñar ese catálogo, no sé si ahora, ese catálogo para poder comprobar cómo puede cualquier persona tener acceso. Pues mientras se prepara eso, si queréis, igual David. Vale, eskerrik asko. Agerraldia, la intervención que me la he traído por escrito para no olvidarme de nada, así que me vais a permitir que baje para leer. Egun on guztioi, nik Urnietak Europako Ondarearen jardunalditan buruturiko bidea azalduko dizuet, eta batez ere aurten ospatuko dugun ekintzaren gaineko azalpenak emango dizkizuet. Urnietako udalak 2017. urtean hasi zen Europako Ondarearen jardunalditan parte hartzen, eta aurtengoa izango da gure 5. parte hartzea. Lehenengo urte hartan, paisaia bizia, lelopean, Muniskueko aztarnak ikusteko proposamena aurkeztu genuen, gure historia horreko altxorrari bizitza eman asmoz. Hurrengo urtean, emakumearen emaria izenburupean, Lourdes Iriondo oroituz, Urnietako San Miguel Elizan, organo emanaldi gogoangarri bat antolatu genuen. 2019. urtean, Ondarea plazara atera genuen, eta gure herrian oso errotuta dagoen bolo jaurtiketa bat antolatu genuen, bertako eta kanpokoen gozamenerako.
2020 urtean, esperoz genuen gonbidatu bat etorri zen, COVID-19, baina zailtasun, lortu genuen gure ondarea kontatzea eta herriari jakinaraztea. Urnietan, garai batean, hain garrantzitsua izan zen, eta gaur egun desagertuta dagoen ogibide bat, saskigileena, hain zuzen. Hala, gure azken saskigilea izan zen, Antonio Garmendiaren lana zabaldu genuen. Aurten, 5. parte hartzera iritsi gara eta ondare irisgarri eta inklusiboa badugula balorean jartzeko, azken urteetan ospatzen den kulturarteko topaketari referentzia egin nahi izan diogu. Gauzak horrela, gastronomia eta tradizioak partekatuz ekintza proposatu dugu. Hildo honetan, Etxeberriko auzo elkartearen lankidetza ezinbestekoa izan da, horregatik eskerrak emanez nizkioke elkarteari, proiektu honetan urtez urte jartzen duten prestasun eskuzabalagatik. Ekintza honen helburu nagusia, gastronomia aitzakitzat hartuta, Urnietan bizigaren herrialde desberdinetako pertsonak gure artean ezagutzea, espazio bat partekatzea eta bakoitzaren ohiturak eta kultura ezagutzea da. Kulturalistasuna ondare unibertsala da. Eta gure ustez ez dago elkartearengandik ikastea baino gauza aberasgarriagorik. Urriaren 16an izango da hitzordua Egap ikastolako frontoian eta bertan tailer desberdinak gauzatuko dira. Halaber, janari dastaketa egingo da, horretarako bertaratzen den pertsona bakoitzak haien herrialdeko plater tipiko bat eraman barko du, ondoren parte hartzen duten gainerako pertsonekin partekatzeko. Eramaten dena gutxienekoa da, izan ere garrantzitsuena janariaren bidez eta beste pertsona batzuk prestatu duten adastatuz, parte hartzaileen artean harreman sareak jostea baita. Badira urte batzuk Urnietan eguna ospatzen hasi ginela eta egiten dugun balorazioa oso positiboa da. Atzerritarrak asko eskertzen duten ekintza da, izan ere herrian integratzen laguntzen eta urnietarrak ezagutzeko aukera paregabea ematen die. Zentzu horretan Euskaldunak zertxo bait itxiagoa garela ikusi ahal izan dugu eta gehiago kostatzen zaigula urnietarroi parte hartzea. Honetaz gozatzera animatzen dugu jendea, ziur nago ederki pasako dutela, asko ikasiko dutela eta errepikatzeko gogoarekin geldituko diala. Ekintza honetaz haratago, Urnietako udalean garrantzi handia ematen diogu irisgarritasunari eta inklusibitateari, eta horren adierazgarri dira baita erantzun ezin hobea duten eta urtean zehar antolatzen ditugun ongi etorri saioak. Berauetan, Urnietara bizitzera etortzen diren bizilagun berriei, herriaren gaineko eta eskura dituzten zerbitzuen inguruko oinarrizko informazioa ematen diegu egokitzapen prozesuan laguntzeko helburuz. Azken finean, ekimen hauen guztien helburu nagusia herritarren arteko bizikidetza egoki bat lortzea da, aniztasunaren errespetuan oinarrituta. Testu inguru horretan, kokatzen da Europako ondarearen jardunaldi hauen barruan Urnietan ospatuko dugun ekintza, eta ea aurreko urtetan bezala jendea gerturatzen den, egun eder batez gozatzeko aukera dugun, eta batzuek bestengandik ikasteko aukera ere izaten dugun. Eskerrik asko. Aiara. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman aurten irisgarritasuna lehenesteagatik, ezer baino lehenago, egia da pertsona gorren kolektiboan irisgarritasuna esango nuke erabatean antzua izan dela orain arte, eta prozesu honetan parte hartu ahal izateko, beti bermatu da zein hizkuntzako interpretearen figura, eta horregatik ere eskerrak eman nahi nituzke. Euskal Gorrak Federazioak lan handia egiten du pertsona gorren beharrei erantzuteko, eta azken 3 urtetan erronka nagusitzat, edo helburu nagusitzat hartu du, bai gizartean pertsona gorren errealitatea ezagutaraztea, eta baita zein hizkuntza gure ondare gisa zabaltza, ez gure ondarea den zein hizkuntza ikustarazi eta kontuan hartzeko lan horretan jarduten ari gara. Azkenean batzutan irisgarritasuna ez eta gorren kolektiboa ezagutze hutsa baizik eta guztiz garrantzitsua da ere gure hizkuntza, gure ondarea, gure nortasunaren parte den zein hizkuntza ere balioan jartzea eta hori errekonozitzea eta
bermatzea, ez? Horrek azkenean ahalbidetzen baitu bai gizartean eta bai kulturrekintzetan eta bai bestelako ekintzetan pertsona gorron irisgarritasuna edo parte hartu ahal izatea. Euskal Gorraketik guretzat oso garrantzitsua da bai gure hizkuntza errekonozitzea eta baita ere bai irisgarritasun hori bermatzea edozein eremutan, bai kulturan, bai lan eremutan, hezkuntzan eta bar, ez? Azken urtetan edo federaziotik edo lanean ari garen hortan eta egia esan kulturarako irisgarritasuna, kultur ondare hori ez, hemen Euskadi hain garrantzitsua den eta Gipuzkoan hain garrantzitsua den historian, askotan gorrok ezin dugu parte hartu, ez, gainontzeko herritarrak bezala. Horregatik gure lan nagusia edo da, alde batetik, gure ondarea den zein hizkuntza zabaltzea, errekonozitu araztea eta baita gorren parte hartzea ere bermatzea eta areagotzea. Eta garrantzitsua izan da ere prozesu honetan parte hartzea, gainontzeko erakundeekin, elkarteekin, eta harreman txiki bat eta sare txiki bat sortzeko ere aukera ematen du, eta baita ere bai, federazioak parte hartu izanak, gorren komunitatea ere ezagutarazi die gainontzeko erakundeei, ez? Eta, irisgarritasun hau leheneste horrek ere, bermatuko du edo zabalduko du ere bai, datozen kulturrekintza guztietan, gorrei ere irisgarritasun hori emango zaiela. Askotan ere, gor komunitatea ez da behar bezala ezagutzen, zein hizkuntza ez da behar bezala ezagutzen, ez, eta hizkuntza eskubidei buruz hitz egiten ari garenean ere, askotan ere zein hizkuntza ahaztu egiten da, ez? Eta gure lana ere da zein hizkuntza, gure ondare gixare bai, balio hori eta dagokion estatus hori ematea. Eta, askotan ere pasatzen da, hori ez dala bermatzen baliabiderik, hizkuntza aldetik, ez hizkuntza eskubide aldetik, eta, kasu askotan ezin da parte hartu. Orduan, berriz ere eskerrak eman nahi nizuke antolakuntza guztiari, prozesu guzti hontan zein hizkuntzako interpretearen figura eta irisgarritasun hori bermatu izateagatik, eta, gure aldetik ere datozen urteetan eta jarraitzeko interesa, grina eta lanerako prestotasuna. Jesus. Koska elkartekoa naiz, alegia Hernaniko desgaitasuna duten personen elkartekoa. Gipuzkoa mailan elkartun federazioan barruan gaude. Berai, elkarturi esker jakin izan dugu jardun hauen berri. Eta lehenengo urtia da, jardunaldietan parte hartzen duguna, ezta? Eta orduan, gure pretentzioa da, koska elkarteak egiten duen lana, jendeari jakinaraztea edo ezagutaraztea eta bar, ezta? Eta horretarako sortu dugu ipuin bat, eta ipuin hori bai gidoia eta ilustratua da, eta bai ilustrazioak, desgaitasuna duten personak egina da, ez? Horrek nik uste balio handia dula, eta hor azaltzen dien eszena guztiak, badia azken finean desgaitasuna duten personek eguneroko bizimoduan pairatu behar izaten dituzten trabak. Esperientzian oinarritutako eta bizitako eszena dira, ezta? Ipuiak ez du bukaerarik, bukaera irekia du, eta orduan norberak osatu behar du ipuia, ezta? Eta ez da bakarrikan umentzako, baizik eta baita persona heldunentzako ere. Orduan, horrek ematen dio, hitz egiteko, eta eztabaidatzeko, eta bakoitzak osatzeko, ipuia osatzeko, eta bar, ezta? Personaia nagusia da, Xurra izenekoa, baina oinarrituta dago Xilok personai klasikoan, alegia Shakespeare bere obran, Veneziako merkatarian Xilok hori azaltzen da personai nagusia, ezta?
Orduan, gogoratu hazi, UNESCOk izendatu dula guztion ondarea Shakespearen obra guztia. Orduan, alde hortatik nik uste Ipuia sartzen dela guztion ondare horretan. Gero, dialogoak eta bar, elkarrizketak eta bar, horiek danak ika daude, itanoz, eta hori da izkera mota bat, ikastetxetako kurrikulunian sartzen ez dana, eta programetan sartzen ez dana, baina bizirik irauten duena jendia azker. Eta holako izkera motak ere, UNESCOk izendatu dauzka guztion ondare bizitzat. Orduan alde hortatik ere nik uste sartzen dela guztion ondare hontan. Eta gero azkenik, Ipuia emango deu Hernanin urriaren 5 eta pantailan zehatuko ditugu, botako ditugu irudiak, eta nik kontatuko dut Ipuia, eta egongo da, beti bezala, hori da Koska Elkartearen zehan sartzen dana, nolabait esateko bere jardunan sartzen dana, egongo da zeinu interpretari bat, eta baita ere bapateko itzulpena. Eta orduan, gero hortikan proiektatuko dugu ikastoletara, eta badakigu ikastola bate baino gehiago nahi dula, interesatuta dagoela Ipuia horretan, ze esan bezala, ez du bukaerarik eta bukaera osatu beharra dago, eta bar. Eta hoixi da dana, eskerrik asko, gonbiteagatik, eta besteik ez. Ikusten dozuenez, haurdunaldi hauetan zubi bat eraiki da, oinarte, ondareari lotutako elkarteen artean, eta inklusioa eta irisgarritasuna lantzen duten bestelako elkarte horien artean, hor elkartu izan gara, danok ikasi dugu, danok integratu dugu bata bestiarena, Jesusek esplikautako guztia bete-betian adierazten dau, zenolako alegina indan elkarte guztietan. Azpimarratzia, adibide hauetaz aparte, beste 11 aukera dauzela, lehen esan bezala, kontzertuak, escape room, ibilbideak, poesia errezitaldiak, guztietan oso kontuan izan dira irisgarritasun neurri guztiak. Programa martxan dau, hilaren 16an hasiko da, hilaren 20ra arte ez da aukerarik egongo oina salduko dan edo oina aurkeztuko dan programa ikusteko eta jarraitzeko, ondokan azkenengo ikutuak emoten ari garelako, baina astebeteko kontua da. Abisatzia ekimenak isa guztiak zera duan diala, baina COVID dala eta aldeza horretik izen emon bihar izaten dela gehienetan. Orduan, programak... Programa eskuragarri dago, Gipuzkoa Kulturako webgunea, programa osoa, baina irisgarria den... Hori, irisgarria dana ez, bai. Programa osoa Gipuzkoa Kulturako webgunean dago, PDF-an, eta bai online ekitaldi bakoitza daka bere orrialdea, eta iraiaren 20an egongo den PDF-a da irisgarria den PDF hori. O sea que orain la gente ya puede informarse y apuntarse. Gure datorren urteetarako batera aurkezteko konpromisua hartuko dugu. Beste barik, kontxe hanek erakusten badau zenolako programa eta osatu dugu danon artean, eraldetik berriz eta hasteko eta amaitzeko eskerrak emotia zuei, hemen zauden guztion ordezkariei, eta benetan, arro sentitzen garela, emaitzaz eta geixen bat alkarrekin indako bidiaz. Itxen,
el original, pero esto está preparado y validado para que las personas que tienen dificultades visuales y que utilizan aparatos que les leen el texto puedan entender lo que aparece. Por ejemplo, en el folleto original, en una página tenemos los dos idiomas y en este PDF accesible está únicamente en un idioma, que por supuesto estará disponible en castellano y en euskera. Los iconos están explicados lo que son, porque si no los lectores no entienden a lo que se refiere cada información práctica, y esto ha sido validado por personas que tienen dificultades de visión, personas ciegas, y está preparado para que cualquier persona pueda entenderlo. De hecho, igual hay gente que sin tener dificultades de visión encuentra este formato mucho más práctico, porque está en una letra sans serif, que es más fácil de leer, y porque todo está explicado de manera muy clara, que al final es una manera de llegar a cuantas más personas posibles. Esaten nuena, PDF irisgarri hau hizkuntz bakar batean dago, itxuak diren pertsonentzako hobeto prestatuta dagoelako, eta beraiek erabiltzen dituzten gailuak horrelako orrialdeak ondo irakurtzen dituzte, eta hau, validatuta dago itxuak diren pertsonengatik, eta esaten nuen bezala, horrelako diseinu bat ere lagungarria izan daiteke itxuak ez diren pertsonentzako, dena oso garbi dagolako, eta honen helburua da gero eta pertsona gehiago Ondare Europako jardunaldi buruz jakitea. Besterik gabe, eskerrik asko. Eskerrik asko. Etortzea gaitxik.